aspaldiko lagun bat gurekin zetean, bera ez da musikaria, baina izango alitz bezala, izar handi bada, eta bera da Zumaitik Telmo Trenado, arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon, zen modu, gaztiak. Zenbat denbora zu hemen Gazteako mikrofono baten izan gabe. Faltan botatzen hona, Gazteako mikroa, egurra. Zer zabiltza? Ondo, guztua, ondala gutxi iritsi geha, gaur bakarrik gaude, penaz, gero larun batean goguan ekalako ikusteko de la Fuente, Ralfitxu, tal, baina Bilar San Ferminetan joa guarriakin, así que naiz kejatzen. Esan berren ez da adin kontua, ez da festivaletan egun bakarra ateratzen zarela, eta ez daude ja plan horretan, pureta planean. Bueno, atzian igual hori eskusa hori pixka badago. Bihar San Ferminak, agenda totala daukazu, Telmo, hori zer da? Madrildik ona etortzean dena metatzen duzula eta dena aprobetxatzen duzula, ala egontxo batzuk dara matzazu hemen? Urtean joa esaten, ja 7 urte BBK Life etorri gabe, urtean joan esaten nahi deju, baina aukera etzaitatea. Eta urtean noain dela bi asteo, marka batek kontatatu zian, etortzeko, palante, guztua. Bai. Ala postik. Ze nahi duzu ikustia gaur, Telmo? Bueno, atzon ginean justo Raquelekin da komentatzen, Calvin Harris mitikissimo, baina guri benetako ilusioa itetziguna zan, oantxo bertan ikusi duen Dani Fernandez eta bere banda ikustea. Kontegu zuri ze lagunak zarete, Dani Fernandez eta zu oso lagunak zarete. Pixka de rebote esango genuke. Nere kasuan, Raquelek nere neskak, berekin iten du lana Warner Musicen, eta horren bitartez pixkat urbildu gea, ez? Eta justo ato egon ginean hor sopen daude kanpin batien, eta afaitan egon ginean, eta oso gustora, nervioso zean, ilusio asko iten omentzion hemen jotzia gaur, eta uste notatu ala, arratzalea nola publikoa altzatzea merituaka. Gainera, Dani Fernandez bezalaxe, ikusi dugu gaur Belen Aguilera beste artista bat, eta egia da profiliontako artistak ez direla oso ohikoak BBK Lifeen, eta urteek aurrera egin ala, estilontako artistak ere beraien leku egin dute jaialdeko kartelean, eta interesgarria dela, ez da beste publiko batzuk gerturatzea eta erakartzea hauen bidez. Nik gogoan dakat, gaina atzo iritsi omentzan 200 milioi entzunalitara, euskara praktikatzea etorri nahi zonea, ja. Nik egatea nu, bere garai. Erakutsi papelan. Nintzen jo jasotzea. Eta nola, hemengo sarrerako eszenario txiki hauetan joduten artista askok, gero goain jotzen dute, hola, eszenario principalian, nola, Tusikaria kanta zenena, nola, Miss Nina. Miss Nina adibidez, jozu noain dela urte piloak, eszenario, claro, edo Chill Mafia eta eszenario txikitan, eta pixkanaka, nola juten dian, beste eszenario handui batzuta, eta beste eszenatoki eta festival gehiotan jotzen, ez? Bueno, Telmo, zu eduki sortzailea zara, beste gauza asko ere bai, enpresaria ere bai. Hori da. Eta ez dakit entzula egiten, baina gu gaude Gazteako zeta daukagu, Kobetamendiko, BBK Lifeko sarrera honetan, alako bidezka badago esan dugun bezala xelen ere, eta bidezka horren bestaldean postu batzu daude, janari postu batzu daude, afaltzeko lekua, bazkaltzeko lekua, eta nik esango nuke, Telmo, zure markak hemen lekua merezi duela. Zure hype hamburguesen markak merezi duela. Gerturatzen zaitena ezatea, Telmo ze, hype ze. Eta, bueno, gu beti hor gabiltza, jungea beste festival batzu da, Bombastik, Valentzian, eta horlako beste festival, eta asko ibiltzen geha, ate asko jotzen, baina gero izu hor baude akuerdo eta beste interes batzu gure eskutatik pixkat irteten dianak. Baina nik izto niru izu jango ziten hemen txian, gaina ez da gau lokalik Euskal Herrian goaindik, gertuena uste Zaragozan da gaula, o baia olizen ez da. Kantabrian ere bai. Eta hori da, Santanderren, bez? Pitxauta, hori da, Santanderren. Eta hor gabiltza, festival batea etortzea aukera hona izango zen jendea probatzeko, eta hortik aurrera dezidituko genuke Donostin edo Bilbon irekitzen bada. Zu probatu duzu ez da, mai? Ni probauta dakat, proba honeban bat zala Ogisa Biharrian donutza. Oso ona, gainera trufa edo. Hoi da, donuts bat, baina croissant ogillakin. Super gozua. Gehiekin eretzatik. Nik erdila gatet, normalian. Zu gaur egun Telmoneko osasuntxu zaude, beste profil bat mugitzen zara, egia, BBK Life San Fermin bai, baina gero asko ikusten dugu zure dukietan, txirrendularitza, bizikleta, errepideko bizikleta. Asuntoa nik igual jaz detela horren beste konpartitzen, lehen ordu txikitan ibiltzen ginen bezala, ez? Ez da egita akordatzen. Ibon, baina... Hemen ere biztan dagoa gara. Ni askotan ibiltzen itzan zarautzen goizeko bostetan, tabernatan, malekoian, eta 2 ordu geruo, sartzen itan goizan goiz, dida fresh, hola konbatia. Super fresh, juteko. Fresko total.
Eta orduan, ba, bueno, ez dakit, igual helduago ikustegea, da orduan ba esatez, ja, igual pereza pixkat gehiago ematik konpartitzea, baina ikustu ez, hemen gabe festival batian, bian San Ferminetan ikoa, eta igandian igual bizikletak inatatzen naiz ruta bat ditea, orduan Zein indarra daukan mutilak, pasada? Energia beti. Galdetzen nahi notzun, Telmo, alako festival baterako zuretako idealena ze janari kontsumitzia izango zen, edo zein izango zen zure festivaleko menua? Nik uste zer hidrato pixka bat, energia hartzeko, ogila dun zerbait, ez dakit, hamburguesa, perrito, bokaio klasikon bat, ez dakit hemen Solomo Gazta eta alakoak dituzte. Askotan hauten dira nudelak eta alako gauzan ebal grasientu egileak, ez? Hortek itxarra jarri duzu horrekin, ez? Nudelak. Gustatu bai, baina txian. Bertako jana. Komuna gertuak atelako. Pertsia jaso. Bueno, Telmo trenado gurekin tete, guretzat esan behar dago baita ere, eta Zumaia ze, festaketa, pasazara urtengoan, Santelmoetan egon zara? Aurten ez. Vale. Urte biloan ez, guariaken jo nintzen Marrokosea, baipakin bidai batitea, eta gero jo nintzen Egiptora buseoko kurtso bat ateatzea. Orduan artean Santelmoa galdeun ditu, pena asko eman di, baina bueno, abuztuan guain hor daudeko harri eguna, Euskal Jaiak eta pila bat festa, eta inguruan ere seguru zozeon goala, orduan larun batetan horri biliko geha herriko jaixetan. Eta Donostian Ondarretan nudismoa praktikatzearena, zer moduz, ikusi dugu zure bideo bat, biluzik, Donostian Ondarretan kanpaina bat izango da hori. Hoi da, bai. Eta egunez grabatu duzu hori dena. Bai, pizzeria batekin ateazitzaian aukera hori kanpaina egiteko, zala pixka rebindikatzeko gauza osagai naturalak, eta hola gauza kaseruak, eta ez da jizeba nahi aukeratu ziaten, eta nik esan duen, venga, aurrea. Naturala zaralako, Telmo. Hoi izangoa, egila bastante goizun ginala grabatzea. Goizeko 8:00 hor geuden Ondarretan. Ondarreta? Ondarretan zan, bai. Bueno, Telmo, utzeko zetugu ja, hemen txaitugu ja bederatzi terdiak, 2 minutu bederatzi terdiak izateko, eta, ja, zure lagunak jodu, Dani Fernandezek jodu kontzertua, han izan zara ikusten. Zetorriko alda honea. Asmoa da, berehala iristea, hori da, 10 arte gaude. Helduko joni belarritik eta harriko. Kartzako honea, Dani Fernandez, kontzertu ondo gonda, ezta? Oso, bai. Eske gaina bakizue, festivaletan ordubeteko demori eukitzen due, orduan bajo dituzte temazo gehienak, bueno, behintzat jendeak gora etortzean, kanta horiek, ez? Zoragarri, Telmo, eskerrik asko bihotzez. Zuei. Ondo janda dila, eta ondo pasa urtengo uda ere. Berdin, gaztiak, ondo segi. Aio.